Eleak mugimenduak Luis Goñi eta Xabier Sagardoi gazteekin elkartasunez Iruñeko herri harresian parte hartu zutenekin batera, hainbat pertsonak jasotako isunak eta inputazioak salatu ditu. Zehazki, 6.300 euroko isunak jaso dira prentsaurrekoak, manifestazioak edota kontzentrazioak egiteagatik. Eta gainera, terrorismoa gorazearrea egiteaz akusaturik 4 pertsona auziperatu dituzte eta datorren otsailaren 3an deklaratu beharko dute Iruñeko auzitegian Espainiako Auzitegi Nazionalaren aginduz. Jasandako errepresio guzti honek elkartasuna eta lan dinamikarekin bukatzea duela helburu salatu dute. Isun gehienak dira elkarretaratzeagatik, egin ditugun prentsaurreko edo adierazpenengatik. Azken finean, beste behin ere elkartasuna adierazteagatik. Elkartasuna delitu bihurtzen dutela eta argi dugu gu delitu hauek egiten dituen biktimekin gure babes osoa izango dutela eta beraiekin egongo garela, ez ditugula bakarrik utziko. Eta salatu nahi dugu hori, herritarrok izan behar ditugun eskubide zibil eta politikoak, asko daude, baina horien artean elkartzeko edo manifestatzeko edo antolatzeko ditugun eskubide horiek bortxatuak izaten direla. Lau auzipetu daude, bertan Xapo eta Luisen argazkiak usteagatik, eta beste bi prentsaurrekoan parte hartzeagatik. Eta deitu dituzte auzitegi gorenak terrorismoa goraipatzeagatik deitu ditu deklaratzera, hemen egingo dute, datorren Iruñeko auzitegian egingo dute, datorren astelenarekin goizeko 10etan, eta gure babesa ere hor izango dute, eta bertan elkarretaratza egingo da goizeko 9etatik 10 erdietara.